Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz eta gaur kakorratzez lepoko hau egiten ikasiko dugu. Lepoko hau egiteko erabili dudan materiala, alde batetik kakorratz lana egiteko kotoi hau erabili dut, kolore beltza eta zilarrezko brilli pixkatekin, 2 milimetro eta erdiko kakorratza, artile jostorratza ariak galtzeko, 2 markadore eta goraizeak. Ondoren, lepokoa ixteko, hemen mosketoia eta bisuteria egiteko erabiltzen dira, alikatea ondo jartzeko, eta apaingarri bezala hauek bai aukeran izango dira, Swarovski kristal batzuk aukeratu ditut, tximeleta formarekin, eta zilar koloreko ari hau erabili dut tximeleta hauek josteko, bai? Urratzarekin. Hauek aukeran izango dira, noski, botoiak edo etxean daukazun edo zer gauza jarri dezakezu, apaingarri polita izan daitekeela iruditzen bazaizu, eta bestela libre utzi dezakezu ere, oso polita gelituko zaizu. Lepokoarekin hasteko korapilo mugikorra egingo dugu eta ondoren kadeneta bat egingo dugu. Eta kadeneta horren luzera gure lepoarena izango da, hau da, lepokoaren guztiaren luzera. Neurtu dezakegu gure lepoa eta zuzenean katetxoak egingo ditugu. Lepoa inguratuko duen kadeneta lortu arte. Begira, egin dut nire katetxoa, nire kasuan 40 zentimetroko katetxoa egin dut, eta 101 katetxo atera zaizkit. Banatu egin ditut, lehenengo 25ak markadorearekin, hemen lehenengo 25ak beste markadorearekin, eta hemen erdian 51 gelditzen dira. Hemen marrazkian argiago azalduko dizut. Hau da gure katetxoa, 25 eta 25, hauek izango lirateke ertzetako aldeak, eta ondoren hemen erdian egingo dugu marrazkia. Modu simetrikoan egingo dugu, eta bi alde hauetatik, hemendik hasita, 5 puntu baxu, 5 puntu ertain, 5 puntu altu, 5 puntu altu luzatuak, eta 5 puntu altu dobleak edo bikoitzak egingo ditugu. Erdikoa puntu altu bikoitza ere izango da, eta ondoren simetrikoki jarraituko dugu honaino. Bi alde hauetan puntu irristatuak egingo ditugu. Has gaitezen? Hasiko gara hemendik, katetxo bat gehiago egingo dugu altura hartzeko, eta orain, katetxoaren atzeko menditxotik pasako dugu kakorratza eta puntu irristatua egingo dugu. Hau da. Horrela, atzeko menditik sartuko dugu kakorratza. Horrela. Eta puntu irristatuak egingo ditugu. Horrela, atzeko eta alboetako parte honetan, katetxoa edo aria formatuko da, pixkat lodixeagoa. Eta ere, apainduagoa gelituko da, politagoa. Eta horrela, jarraituko dugu, puntu irristatuak eginez, lehenengo 25 katetxoetan, markadorera iritsi arte. Begira, egin ditut 25 puntu irristatuak, iritsi naiz markadorea dagoen lekura, kendu egingo dut, eta hurrengo puntu honetan, puntu baxu bat egingo dut. Eta berriro markadorea jarriko dut, erreferentzi modura. Hemendik aurrera, beste 4 puntu baxu egingo ditut. Hau da, 5 puntu baxu guztira. Hau da, lehenengoa, jarraituko dugu beti atzeko menditxoa hartuz. Hau da, bigarrena. 3. 4.
eta 5. Orain, 5 puntu ertain egingo ditugu. Aria hartuko dugu. Horrela, eta orain 3 eraztuntxoak batera. Hori ere 5 aldiz. 1, 2, 3, 4 eta 5. Orain, 5 puntu altu arrunt egingo ditugu. Aria hartuko dugu. Eta puntu altu arrunta. 1, 2, 3, 4 eta 5. Orain, 5 puntu altu luzatuak. Hau da, aria hartuko dugu. 3 eraztuntxoak ditugu, lehenengoa bakarrik pasako dugu, ondoren hurrengo biak eta hurrengo biak. Berriro ere hartuko dugu aria, pasako dugu hemendik. 3 eraztuntxoak ditugu, lehenengoa pasako dugu, hurrengo biak eta hurrengo biak. Berriro ere, aria hartu, lehenengoa pasako dugu, eta ondoren hurrengo biak eta hurrengo biak. Beste 2 gehiago falta zaizkigu. Horrela eta horrela. Eta hurrengo 5 puntu altu dobleak izango dira. Hau da, 2 aldiz hartuko dugu aria. Menditxoetik pasako dugu kakorratza. Orain 4 eraztuntxo ditugu. Horrela, binaka pasatuz. Berriro ere, 2 aldiz. Horrela. Horrela. 3 dira, falta zaizkit 2 gehiago. Horrela, berriro ere 2 aldiz hartu, menditxotik pasa, eta orain binaka puntua amaitu. Hemen, egin ditugu gure 25 puntuak. Ikusten duzun bezala, puntuak handituz, progresiboki altuera hartu du gure katetxoak. Orain, erdiko puntua egingo dugu berriro ere puntu altu doblea. Hau da, lepokoaren erdiko puntua. Bai? Eta orain, hemendik aurrera simetrikoki egingo dugu. Hau da, 5 puntu altu bikoitza, ondoren 5 puntu altu luzatuak, 5 puntu altu, 5 puntu ertain eta 5 puntu baxu. Eta ondoren, 25 puntu irristatuak egingo ditugu azkeneko partean. Amaierara iristen garenean berriro ikusiko dugu elkar. Bueno, pues amaitu dut simetrikoki beste aldea, hemen markadorea ere mantendu dut, eta hemen ja aria moztu eta atera dut, bai? Ze orain ertz hauetan ez dugu gehiago kakorratza landuko, baizik eta 2 markadoreen erdian dagoen tartean. Beraz, hemen amaitu dugu gure puntua, hemen jarriko gera berriro, beste ari batekin, eta jarraituko dugu bakarrik erdian dagoen zatian. Horretarako, hemen markadorea kendu egingo dut. Hemen puntu honetan sartuko dut nire kakorratza. Ari berria hartuko dut. Hemen sartu.
aske dagoena hemen hartuko dut ondo izkutatzeko, katetxo bat, puntu hau ere tira egingo dut hemendik, horrela puntua finkatu egingo da, beste katetxo bat airean, eta orain lau puntu baxu gehiago egingo ditut, honekin kontatuz. Bat, bi, hiru, lau, hurrengoan, 5 puntu ertain, bat, bi, hiru, lau, 5. Orain, 5 puntu altu, bat, bi, hiru, lau, eta 5. Hurrengoan 5 puntu altu luzatuak, bat, bi, hiru, lau, 5, eta azken 5ak puntu altu bikoitzak. Hau da, 2 aldiz aria hartuz. Horrela. Hiru, lau, eta 5. Orain, erdira iritsi garela, 3 puntu altu bikoitz egingo ditut erdiko puntuan. Bi, eta 3. Eta hemendik aurrera simetrikoki jarraituko dut. Hau da, 5 puntu altu bikoitz, 5 puntu altu luzatu, 5 puntu altu, 5 puntu ertain, eta 5 puntu batxu. Eta hor, markadora dagoen beste lekuan, buelta emango dugu hurrengo lerroa egiteko. Bueno, pues iritsi naiz, simetrikoki beste aldera, markadora dagoen lekura, eta orain, katetxo bat egingo dut airean, lanari buelta eman, eta orain, lehenengoan ez, bigarren puntu baxuan, puntu irristatu egingo dut. Bat, bi, hiru, eta 4. Bai? Ondoren, 5 puntu baxu egingo ditut. Bat, bi, hiru, lau, eta 5. Ondoren, 5 puntu ertain, bat, bi, hiru, lau, eta 5. Orain, handitze bat edo gehitze bat, puntu altuekin, bat eta bi puntu altu, puntu berean, bai? Orain, 4 puntu altu luzatu, bat,
bi, hiru, eta lau, hiru puntu altu, bikoitza, bat, bi, eta hiru, orain handitze bat, altu bikoitzekin, hau da, bi puntu berean, orain puntu altu bikoitza, beste puntu altu bikoitza, eta hemen erdiko puntuan, hau da, aurretik egin ditugu 3 puntuak, orain ere, hemen 3 puntu egingo ditugu. 3 puntu altu bikoitza. Bat, bi, eta 3. Eta iritsi gera, erdira. Begira, ze forma polita hartzen ari den. Eta orain, hemendik aurrera, simetrikoki, lehen egin dugun bezala, hemen dagoen markadorera, iritsi arte, jarraituko dugu. Eta iristen garenean ikarikosko dugu berriro. Lerroaren amaierara iristen ari naiz, 2 puntu irristatu gelditzen zaizkit, lehenengoa markadorea dagoen puntuan jarri dut, eta azkenekoa hurrengo puntuan elkartu dut. Eta horrela, aldaketarik ez da nabaritzen izkina honetan. Orain katetxo bat airean, aritik tira, aria moztuko dut, eta ondoren hau galdu egingo dugu, eta orain, forma hau badaukagula, azkeneko puntatxoa egingo dugu hemen beheko partean. Prest daukagula, erdiko aldera joango gara, eta begiratu, hau da, erdiko horrela jarriko dut, hobeto ikusteko, 3 puntuak, erdiko puntua hau da. Bai? Erditik abiatuz, 4. puntuan jarriko dugu kakorratza. Horrela, aritik katetxo bat egingo dut eta aske dagoen aritik tira egingo dut. Eta orain, katetxorik gabe, egin gabe, erdiko puntu horretan, 7 puntu altu egingo ditut. Bat. Bi. 3. Lau. 5. 6. Eta 7. Eta orain, hemendik abiatuz, 1, 2 libre utziko ditugu, eta 3. puntu irristatua egingo dut. Eta horrela, begira, puntatxoa markaturik gelditzen da. Orain, katetxo bat airean, aritik tira, aria moztu egingo dugu, eta orain hurrengo pausoa, aske dauden ari guztiak galtzea, aske dauden ari guztiak galtzea izango da. Hori dena egingo dut eta elkarrik hasiko dugu berriro. Lepokoaren gorputza prest daukagula, orain hemen mosketoia jarriko diogu ondo itxi dadin. Horretarako, lehenengo alikatearekin lehenengo eraztuntxo hartuko dut eta izkina honetan
sartu. Eta horrela itxi egingo dut. Irikita dagoen aldea beste aldera eramango dut, ziurragoa izan dadin, eta orain gauza bera egingo dut beste aldean, baina eraztuntxoan mosketoia dagoelarik. Horrela, ondo sartuko dut izkina honetan, eta eraztuntxoa ondo itxi. Gauza bera egingo dut, irikita dagoen zatia barruko partera, eta listo, hemen daukagu gure itxiera edo lepokoa itxita. Orain, apaingarriak jarriko dizkio. Listo, josi dizkiot kristalezko tximeleta batzuk, zilarrezko arekin, eta begira ze politak gelditzen diren tximeleta hauek. Eta, bueno, prest daukagu gure lepokoa. Ideia bezala, kristalezko tximeleta hauek etaz gain, botoiak edo etxean daukagun apaingarriren bat jarri dezakegu, gure lepokoa apaintzeko. Hau beste adibide bat da, begira, kasu honetan erdiko puntatxoa ez diot egin, eta karramarro puntuen azken lerrotxo bat egin diot, eta begira ere, fuksia koloreko tximeleta batzuk ere jarri dizkiot, eta begira ze polita geratu den.